Alderdi bakarraren gainbera, Euskal Hedabideak eta politika publikoa. Bueno, Iñaki Soto Garako zuzendariaren artikulo berri batean, izenburua da politika publikoak superbilauen garaian, batez ere, oraingo egoera mediatikoaren aurrean, edabideak sustatzearen beharraz, eta batez be, edabide hoiei laguntzeko politika publikoen beharra azpimarratzen da. Hor esaten da, adibidez, logikoa da pentsatzea menderatze plan horren, hau da, eliten menderatze plan horren aurkako antidotorik onena, komunikabide sendo eta dinamikoen sistema bat dela. Iritzi publikoa animatzen duena eta erresistentzia demokratikoa eta pentsamendu kritikoa sortzeko gai dena. Bikain, horrela esan da. Ahora, zer esaten da horren aurrean? Bueno, aurrerago, konponbidea politika publiko eraginkorrak eta bidezkoak adostia da, prentzaren eta edabideen sektorea indartzeko. Bueno, zergatik ez gatoz bat honegaz. Argi dago, azkenotan etengabeko kritikak egon direla, batez be, informazioa gero eta gehiago interneten bitartez zabaldu eta konpartitzen dalako. Eta egoera horren aurrean, oin urte asko, edabide tradizionalak, bai prentzan, idatzizko paperezko prentzan nahi baduzu, eta telebistaren aldetik, etengabeko kritikak egon dira, alde batetik, betiko konsentsua, alderdi bakarren konsentsua, apurtzen, hasi zalako interneteri esker, eta bestaletik, euren lehiakideak bihurtu direlako, edabideen internet bidezko edabideak. Iñaki Sotok dio, Euskal gizartea abanguardista izan da baliabide pluralak sortu eta mantentzeko orduan. Hori izan zan garai batean, pluralak izan ziren, orain ez dira pluralak. Orain ez dago pluralitatea. Pluralitaterik. Hori gertatu zen, garai batean, baina, badakizue, 80etik aurrera, adostasun politika gero eta handiagoa dela, teorian eskerra, eskuma eta zentrokoak diren alderdiak, azkenean alderdi bakarra, Europako alderdi bakarra horren barne kokatzen dira, eta lehengo pluraltasun hori desagertu da. El Correo, Euskal Herrian kasuan, El Correo, Diario Vasco, Deia, eta Gararen baloreak bardinak dira. Balore bardinak eta dira balore oligarkikoak. Oligarkiak sustatutako baloreak. Ekizue, zeintzuk diren. Posmokapitalismoarekin lotuta, atlantismoa eta neoliberalismoa. Eta bai, eta bide guzti horiek, balori horiek sustatu dituzte etengabe. Gero teorian esaten dabe ez, ninaz eskerrekoa, ninaz neoliberalismoaren aurka, eta gezur hutsa da. Egon dira, 30 urtez, balore horiek etengabe saltzen. Etengabe gure hiritarrak konbentzitu nahian euren teorian erradikaltasuna moderatzeko nahian, baina atlantismoa gero eta gehiago saltzen gure herritarrei, eta baita ere, posmokapitalismoaren teoria hauek guztiak, hau da, herritarren aurkako teoriak direla, herritarren aurkako gizarte korronteak, eta behin eta berriz esan dugunez, ez daukela inolako zentzurik, oso ez arriskutsuak baino gehiago destruktiboak direlako eta zentzugabekoak. Hori da orain daukogun panorama. Bai Euskal Hedabideen kasuan, Euskal Hedabide tradizionalen kasuan, Euskal gizarteak ez dauko eseri irabazterik komunikabide horiek laguntzak emoten. Alderantziz, gero eta lehenago desagertu ezkero, hobe Euskal gizartearentzat. Komunikabide reakzionario hutzak dira,
elite oligarkikoen balore eta interesen alde jokatzen dutenak, eta euskal gizarteak azken urtetako edo urte askotako porrotan eragin handia eduki dutela eta gero eta gehiago daukiela. Orduan, Iñaki Sotok dio, jakina, dera da, horrelako edabide bateko zuzendaria, dio, premiaz eta adimenez jokatu behar dela, ohartarazten dugu, orain inoiz baino gehiago, gure edabideak behar ditugulako. Edabide hauek ez. Behar ditugu, ziurazki, euskal gizartean oinarritutako edabide internet bidezko edabide berriak, bakarrik internet bidezko bidez zabaltzen direnak, eta batez be, egoera berrira egokitutakoa. Hau da, egoera berria, munduaren egoera berria, talka hori, herrialde emergente, herrialde gainerakorrak eta mendebaldeen arteko lehia horretan kokatuta dago zalak, eta ez da bilela etengabe benetan munduan mai gainean dauden gaiak izkutatzen, eta erronka guzti horien aurrean interes oligarkikoen alde kokatu barik, herritarren interesen alde jokatzen da benak. Eta badakizu, 3 kontzeptua dago zorren atzean. Neoliberalismoa, eta gure baliabide guztiak dira neoliberalak, neoliberalismoa, bigarrena atlantismoa, 3. posmokapitalismo edo woke kapitalismoa nahi baduzue. Tamalez hori da dekogun egoera. Badakizu zer gertatzen dian edabideekin. Idatzizko prentza, edo paperezko prentza, nortzuk irakurtzen da, 65 urtetatik gorakoak. Telebista nortzuk ikusten dabe, 40 urtetatik gorakoak. Internet gero eta gehiago zabaltzen ari da, eta orduan, orain aleginak eta dirua gastatzea behar barik horrelako komunikabidei bultzatzen, ez dago inolako zentzurik. Oso kaltegarria da gizarte honetan. Komunikabide horiek oso sortuta dagoz egoera zaharrarekin eta euskal gizarteak lehenbailen hitzartu behar da egoera berrien aurrean. Hori da gure iritzia. Mesedez, ez ahaztu, utzi iruzkinak, komentarioak edo galderak, eta arpidetuta ez bazagoze, ez ahaztu arpidetzeko suskribirse tekla hori sakatzeri. Eskerrik asko, gurekin egoteagatik.